Ondo etorri errefusiatuak. Mikel eta Bego gugaz gure doguz. Mugak zabaldu. Mikel Zuluaga eta Begoña Uarte atoan askatutea eskatuten dugu. Pertsona errefusiatuekiko alkartasuna eta Europaren politikak salatuteko ekimena egin eta atxilotuak izan direlako. Arratiako alkateok, gatazka politiko-militar eta sozioekonomikoek eraindako mugimendu migratorio behartuak kaltetuten dabezan milioika pertsonekiko alkartasuna eta eskubideen urraketa salatuten dugu. Pertsona honen egoera ez da gauetik goizera sortu. Europak eta mundu mailako potentzia handienek hamarkadetan hartutako erabakien ondorioa da. Milaka andragizon eta ume noraezean dabiz. Estatu batetik bestera kanporatuak, internamendu izeneko kartzeletan sartuak, bortxatuak, desagertaraziak, jipoituak, lapurtuak eta jasarriak dira. Arduragabekeria eta giza eskubideen urraketa horren aurrean, herritar askok norbere eskura daukasan aukerakaz baliatuta laguntza ikaragarria eskaini dau eta eskaintzen dau pertsona errefusiatuak lagunduteko. Begoña Uarte eta Mikel Zuluaga herritar askoren babesean desobedientzia zibila tarteko 8 lagun errefusiatu Euskal Herriratzeko ekintzan atxilotuak izan dira Grezian. Euskal Herriko gizarte eragile askok babestutako alkartasun eta salaketa politikoa da aurrera eramandaben ekimena. Giza eskubideen urraketan, Europako buruek daukien ardura salatuteko helburua eukien. Errefusiatuei laguntza eskaintzea eta ateak ixten dautziezan estatuen aurrean, jendarte zibilak oztopo horrek guztiak gaindituteko daukien erantzukizuna erakutsiz. Euskal Herriko gizarte eragile askok babestutako alkartasuna eta salaketa politikoa ez daitela zigortua izan eskatzeagaz batera, Arratiko alkateok, Begoña Uarte eta Mikel Zuluaga Euskal Herritarren berehalako askatasuna eskatuten dugu. Greziako enbaxadarekin harremanetan jarri eta Begoña eta Mikelen askatasuna eskatuko dugu. Espainiar gobernua eta Europar Batasunaren jarrerak salatuteaz gain, pertsona migratzaile eta errefusiatuen etorrerak oztopatuteari itxi eta euren etorrerak arindutea eskatuten dugu. Harrera herri izateko gure prestutasuna agertuten dugu. Euskal Herriko eragileek edo mugimenduek antolaturiko mobilizazio eta salaketakaz bat egin eta deia luzatuten dugu. Hasteko, gaur Zeanurin eta Iruñean arrastiko zazpiretan deitutako konzentrazioetara eta bihar hiriburuetan egingo diren manifestazioetara. Ondo etorri errefusiatuak, mugak zabaldu. Eskerrik asko.